Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Politoriz, egunon, Heidi, zer zabiltza horren goiz, ez zinen baoetik eroriko. Izebaren zain nago. Izeba deteren zain? Egunon, Tomas, zer moduz? Betikoa moduan, ze gertatzen da gaur? Ezerrez, erriskara igo behar dut, Heidi. Maien feleraino eramango zaituzte? Mil esker oso atsegina zara. Ez da ezer emakumea. Ederki, tira, Heidi, buruzapia lotuko dizut eskaltzeko. Beroak nago. Izerdiak ez dizu kalterik egingo, ez askatu. Arre, Politori, bagoaz eta... Tira. Aizuen eskak oso goiz jaikizarete ba erriskara joateko, zer da, jaiduzue edo festaren bat behar bada? Ez, Heidi Aitonaren eraman behar du. Zertara ordea? Angel ditzera, lan bat aurkitu dut Frankfurten eta zoritxarrez ezin dut neurekin eraman. Han zeramaten Heidi txikia. Etzekien artean ze gertatuko zitzaion. Gurasoak hil zitzaizkionetik, Izebadeterekin bizi izan zen. Eta beti pentsatu izan zuen, Izebadete zuela senide bakarra munduan. Baina behin Izebak, agure bakartita erretxin bati buruz hitz egin zion. Aitona omen zuen agure bakartiura, eta almizeneko mendian bizi omen zen. Aitonak zen olako itxura zuen galdetzean, ez zion inork erantzuterik izan. Urteak ziren da ez zuela inork ikusi. Arre! Heidi, zer egiten duzu hor? Zatoz berehala. Presaka gabiltza, Heidi.
sentitzen dut, hemen utzi behar zaituztet. Mil esker, asko lagundu didazu. Heidi, zertan zabiltza orain? Ura probatu nahi nuen, hotza dago! Agur, Heidi, zaindu zeure burua! Aur gaxoa. Batetik bestera darabilte, hori bizimodua. Arre! Ezin zara pixka bat bizkorrago ibili? Heidi, berriro gelditu zara? Ez zaitez horren motela izan, umea? Heidi, bizkorrago ibiltzen ez pasara ez gara sekula iritsiko. Zer duzu, nekatuta zaude? Noiz iritsiko gara. Gorago dago, begira, Heidi, ura da Dorfli, han jaio zinen. Non? Han jaio nintzen ni? Elizako kanpaiak dira, guazen, Heidi, mugi gaitezen. Jainko maitea, dete zara? Egunon? Sartu netxo batez. Beste egunen batean presaka gabiltza. Dete, hau ustekabea? Egunon. Aspaldi elkarrikusi gabe, herrikoek diote lanean hasi zarela. Frankfurtera noa, laster. Bai, eta zurekin daramazun neska politori alaba duzu? Ez dut seme alabarik, Heidi da. Heidi, eta nor da ba Heidi? Adelaidaren alaba, aizpa zaharrenarena. Ezagutzen zenuen? Kaixo, Dete. Kaixo. Taneska txikia? Adelaidaren alaba omen da, oso polita da, ez da? Orduan zu? Heidi txikia zara? Zertan zabiltzate gaur herrian? Mendira bidean, gora eraman behar dut, Heidi. Zaharraren gana? Ez zenuke aurgaxoa gure petralorren eskuetan bakarrik utzi behar. Ez dut beste aukerarik. Lanon bat aurkitu dut Frankfurten eta orain aitonaren zaintzapean gelditu beharko du. Zer? Aurra utzi behar diazula? Ume gaixoa hori zoritxarra. Ez da egia izango, Dete, ezin liteke. Alaxe daba. Urteak dira, agure petralori ez dela herrian agertu. Ez dugu aspaldian ikusi, igandetan ere ez da Elizara etortzen. Auskalo zer duen agureak buru barruan, ze egiten ote du mendian bakarrik. Auskalo bai? Dete! Itxaron pixka! Presakan abil, agur! Alako neska polita, gora eramatea ere. Egia osoa esan ote digu, Dete? Erotu zara, Dete, ala zer? Bosta xola niri zer diozuen, neskaren aitona da eta bere txanda da. Ez dago ura bezalako gizonik inguruotan, ez da ala. Urtean behin ikusten dugu agurea. Eta ez du gutako inorekin hitz egiten. Angoian ez da giro, ez? Nork emango luke bizitza osoa, bakarrik hor nonbait mendian galduta txabola batean. Zemutiko lotxagabea. Txukuna utzi zaitu, min hartu duzu, Heidi? Ea utzi ikusten. Dete!
Dete! Heidi itxaron! Aur gaixo, jartzaitez bere tokian. Ziur nago gainera aitonak ez duela hartuko. Lengokoagatik ez zintudan uretara bota nahi. Elurtxo! Non zaude? Elurtxo du izena. Aizu, itxara idazu ez diot zure antxumeari minik egin. Ta zer? Gainera ez da nire antxumea. Arraio tximista! Ai... Ah! Ziria sartu dizut! Itxaron! Hauntzoiek guztiak zureak dira? Bost axola zuri! Dete, pentsazazu ondo Heidirena. Zarrak ez du jakingo zer egin aurrarekin, ez da ondo moldatzen inorekin. Laster ohituko da saiatu besterik ez du. Oh, Heidi? Heidi! Antxe dago! Pelloren atzetik dabil lasterka. Pellok ondo zainduko du. Heidi ohituta dago bere burua zaintzen, berehala ohituko da mendira. Hala izango alda. Heidi txiki xamarra da oraindik. 5 urte besterik ez du. Ezin dira aurrak horren erraz leku aldatu. Ezin dira altzariak balira bezala erabili.
aita? Ez dizut sinesten, agurea bakarrik bizi da. Haze urpegia jarri duzun. Aizu esaidazu egia, etzara beldur. Beldur zeba. Ez dakizu ezer. Aztu. Segiten duzu horren beste hauntzekin zureak ez badira. Mendira igo eta zaindu egiten ditut. Segiten dutean. Ez errez, jan besterik ez? Besterik ez? Hauntzori nirea da, txakurraren lana egiten du. Hango etxetxo hartan bizi zara? Bai, antxe. Bizkor ibili beharko dugu eguzkia gorantz datorreta. Tira guazen! Bai, ederki! Alaxe ezagutu zuen Heidik Pello hauntzaina, eta laster egin ziren adiskide min. Pello kondo ezagutzen zituen mendiak, eta Heidi izugarri poztu zen horrekin. Bueno, kontuan izan nik esandakoa. Heidik eluke mendian bizi behar, zurekin gelditu behar luke. Ondo segi. Hurren arte, Barbel. Ize badete! Itxarri dazu, hemen nago! Heidi, zer zabiltza? Zer egin duzu jantzi guztiekin? Erantzi egin ditut besterik ez. Jantzi itzazu berehala. Ze demontre gertatu zaizu? Izugarrizko beroa nuen eta kendu egin ditut. Xelebrea zara gero. Heidi. Pello, izan txintxoa eta jaso jantzi guztiak. Sentitzen dut, baina ez dut astirik. Behar bada orain bai baduzu astirik. Niretzat! Zuretzat arropak jasotzen badituzu. Berehala egingo dut! Zurekin noa! Ez da pentsatu ere. Kito! Tori! Haizea bezain bizkorra. Hantxe dago aitonaren etxetxoa iritsi gara? Aitona iritsi gara! Kaixo, Aitona! Alde! Hemen gara! Kaixo, zuzara Aitona zarra? Horixe bera, eta norekin dut hitz egiteko ohorea. Nirekin. Izerdi patxetan nago. Hau Heidi da, Aitona, zure biloba. Behin bakarrik ikusi zenuen eta orduan aur txikia zen, jaio berria. Berandu ator. Zeri begirago. Oa airean eta eramaitzak hauntzak larrera. Eraman ireak ere. Itxara! Zu gelditu hemen etzaitu ezertarako behar, Heidi. Bueno, dete, ze nahi duzu? Arraziuren batengatik ekarriko zenuen umea onaino. Zagutzen zaitut. Nik ezin dut aurrerantzean zaindu, zurekin gelditu beharko du. Ze? Nirekin? Bai, ez dut beste aukerarik. Azken 4 urteotan Heidi arduratu naiz, baina orain zure txanda da. Azken batean zure biloba da. Itxaron pixka bat, esango didazu favorez ze egingo duen ni bezalako gizon zahar batek mendian, bakarrik halako neska txikiarekin. Lasterik hasiko duzu, Aitona. Berdin dio gainera bada orduazu neska txikia arduratzeko. Heidiren gurasoak hil zirenean urte bete zuen, gaur egun 5 ditu. Bada garaia zuk neska txikia zaintzeko. Zeu zara azken batean Heidik duen senide zuzenena. Heidi zure semearen alaba da, etzazu ahaztu. Eta umeaz arduratu nahi ez baduzu, egizu nahi duzuna, baina jakizu zeure erantzukizuna dela ni joan egingo naiz eta oso bihotz gogorra duzu, ez duzu behin ere aurraz galdetu, ez duzu ezer jakin nahi izan. Argi dago ardura zurea dela orain eta onartu beharko duzu.
Hemen goian bizi zara eskutaturik eta ez duzu inorekin hitz egiten. Auskalo zergatik egiten duzun hori, nik behintzat ez dakit. Nahikoa da! Ixo! Etzazu ezer gehiago esan, zoaz etorri zaren bidetik. Eta ez zaitez gehiago nire etxean azaldu, ez dut txorakeria gehiago entzun nahi. Alde hemendik, utzi umearen gauzak eta ospa. Agur, Heidi. Zaindu zeure burua eta mesedez saia zaitez ulertzen. Honena izango da. Agurri zebadete! Arraioa, ohitu beharko dut, zehar remedio. Heidi orduantxe konturatu zen, etzela horren erraza izango aitonarekin bizitzea. Zergatik ohitu behartzuen ba aitonak? Ezin zuen besterik gabe besoak zabalik hartu? Ezin zuen Heidik bezala hasieratik maitatu? Dete! Dete, agurearen etxean utzi duzu azkenean. Ondo pentsatu duzu? Bai. Gaxoa, zer egingo duan? Zer egin behar nuen banik? Entzun, Barbel, ezin dut aurra Frankfurtera eraman, 5 urte besterik ez duta. Ezin dut, azkenean aurkitu dut nire moduko lana, Barbel. Ondo ordainduko didate eta gainera ondo biziko naizango etxean. Neuk nahi dudana egiteko libre izango naiz. Neurekoia naizela pentsatuko duzu badakit. Aukera paregabea dut ordea, saiatu ulertzen. Baina, Dete, ume gaxoa. Utzi egingo dut, sentitzen dut, ezin dut besterik egin. Dete! Dete! Orain hemen zaude, eta ze egin nahi duzu? Zuk usten badidazu etxea ikusi nahi dut aitona. Benetan, tira, goazen ba. Ekarritzazu jantziak barrura. Ez ditut jantziak behar. Ume arraro xamarraztara gero. Zergatik ez dituzu behar ba? Antxumeak bezala jolastu nahi dut eta... Ederki, baina bildu jantziak.
Hemen utziko ditut? Bai, jartzazu dena horrazpian. Ai, ze pertsandia! Gazta usaina du! Hala da. Zer horrek egiten duzu gazta, Aitona? Nik ere ikasi nahi dut egiten! Aupi! Nik non egingo dut lo, Aitona? Zeuk nahi duzun tokian. Ea ba, ze toki aukeratzen dudan. Belarrondupila! Ze usain gozoa! Oi! Oso ederra da! Zer da? Heidi, baina zertan ari zara? Aitona, usain gozoa dago hemen, oso leuna da belarra. Hementxe egingo dut lo. Belar leunaren gainean, baina leheniko ea egin behar dut. Ekarriko didazu maindire bat. Maindirea zabalduta preste gongo da oea. Bizkorra, Aitona? Bai, banoa. Ume hau ez da bat ere tontuna ez. Bizkorra, Aitona! Banoa! Ze iruditzen zaizu? Bueno, lan bikaina egin duzu. Zoragarria da, mendiak ikusiko ditut oetik, kaupa! Oi. Zaude, lagunduko dizut. Ze modu zau, Heidi? Osondo! Eta orain maindirea? Ze, gustatzen zaizu ohe berria? Bai, baina gauza bat ahaztu zaigu. Oheratzean zerbait beharko dut estaltzeko. Jakina. Baina ez daukat besterik. Lasai, Aitona, belarrondua erabiliko dut. Badakit ze egingo dugun. Zako handia da hori. Barruan egingo dut lo? Bai, eta ikusiko duzu ze ondo. Gustatzen zaizu? Bai, Aitona, zoragarria da. Maitagarri ohea ematen du, ez da, Aitona? Maitagarri ohea. Arrazoi duzu, arrazoi osoa. Maitagarri ohea, izan ere gaztelu sorgindua ematen du etxola honek. Eta gauez izarrak ikusten dira leihonetatik. Bai hoixe, milaka. Eta goizean txoritxoen txio-txioak entzuten dira? Bai, jakina. Eta haizearen hotsa ere bai leioak gogor astintzen, baina ez ikaratu, gaixo esateko modua data. Arreta zentzun da, gauza mordoa esango dizu. Bai? Eta euria egiten duenean, eseri eta lasai pentsatzeko une egokia izaten da. Beharrezkoak ditugu egun euritxuek. Nik gorroto dut euria. Egia da, Aitona, gorroto dut. Baita nik ere. Gaua etortzeko irrikaz nago. Ohe berrian goxo-goxolo egiteko.
Oheratu baino lehen, zergatik ez duzu mokadu bat jaten? Goseak egongo zara? Bai, goseak amorratzen. Ni ere goseak nago. Goazen zerbait jatera. Bilobarekin solasean da berriketan, Aitonaren bihotza gaztetu eginda. Ez zuen aspaldi halako gustura barre egin. Sentimendu guztiz berria da gurearentzat, xamurtasuna. Zeu sain gozoa! Txukun jarri duzu. Baina zerbait falta dela uste dut. Ze falta ote da? Bai. Hau alda. Horixe bera. Zutik afaldu behar alduzu. Ez zote da ulki txikiegia zuretzat. Zaude. Honela hobeto nago. Edan dena. Itxura zoragarria du. Oso goxoa, enuen inoiz olako goxorik edan. Ez da izango, edan orduan gehiago, esnea oso ona da umeentzat. Bai. Brueden, zatoz, zatoz! Brueden! Lambro du izena. Lambro, ze izen polita. Ursula Andrearen etxean Brueden izeneko txakur bat zegoen. Detek eskatuta zaintzen zintuen emakumea. Lambro! Oso handia da. Jantzazu oztu baino lehen, Heidi. Jolastera noa! Beti lotan egoten zara? Barkatu!
Heidi! Ze aitona! Zatoz arropa janztera! Ozten hasi duta! Ederki! Ze ari zara egiten, aitona? Zuk ze uste duzu? Aulki bat, nire aulkia oso handia eta polita da. Niretzat egiten ari zara? Tori, bukatu dut. Mila esker, aitona! Badaki bai gauzak estimatzen da eskartzen, argia da neska. Ursula zaharraren etxean sartuta beti, ordu luzeak igaro zituen aurrak bakarrik eta triste. Orain, Alpetara iritsi berria, belardi zabal eta freskoetara, mendien usain gozora, Heidiri aztu zaio ura guztia, eta pozik dabil saltoka jolasean. Koske egingo didazu? Zergatik? Ni Heidi naiz. Lagunak izan behar dugu. Hemen biziko naiz. Lambro, ez didazu erantzun behar. Esan zerbait! Wow! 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 Bai, txuri eta odei dira. Oso politak. Zer da? Gatza da. Asko gustatzen zaie. Utzi niri ematen. Tori. Ikilimak egiten dizkidate. Aizak, generala. Ez atzeratu bihar, Ez da gehiago gertatuko. Agur! Agur, pello! Bihar itzuliko naiz! Agur, Heidi, agur! Eta orain egingo dugu, aitona? Bukatu dira gaurko lanak, orain afaldu eta ohera gozo-gozo. Oso goizta. Uda da eta egunak luzeago dira. Gabon txuri, gabon odei!
Zer? Eguerdia dela? Ez, mendira noala! Jolastu nahi baduzu gera zaitez etxean. Zerbait gertatzen bazaitzu, zuzaintxegatik ematen didaten dirusaria galduko dut eta. Izeba! Mendira noala bizitzera aitonaren etxera, mendira! Beldurrak ote dago umea hor goian. Kanpoan gogor jotzen du haizeak. Etxola barruan ordea, goxo-goxo dago Heidi lotan, belarronduzko ohe berrian. Horrelaxe hasi da Heidiren bizimodu berria aitonaren ondoan, mendiko etxola bakartian. Goiza iritsi da Alpeetara. Bizitza piztu da etxolaren inguruan. Hauxe da Heidiren lehen goiza aitonaren etxean. Goiza bilga urpelio. Ezin nuen horik egin. Egia da, ez da metxaitonaren etxean nago. Ai, hau poza! Egunon, Aitona! Egunon, Heidi. Egunon, Txurita Odei! Egunon, Pello! Egunon. Kaixo, Elurtxo! Nahi duzu gaur hauntzekin belardietara joan, Heidi? Benetan, usten didazu? Bai, baina lehenbizi aurpegia garbitu behar duzu. Eguzkiak barra egingo dizu, bestela. Pello, itxarri dazu, generala! Ator nirekin. Zaindu ondo, Heidi, eta ez da dila amildegira hurbildu, entzun? Ondo garbitu dut aurpegia. Eguzkiak ez dit orain barre egingo, ez da, Aitona? Ez horixe, orain ez. Gurekin etorri nahi duzu? Ez dut uste, Lambro, joango aiz? Lotan dago beti. Tira, zoazte ba, eta kontu zibili. Bai, gero arte!
3, 4. Heidi! Heidi! Hemen dago! Non zaude? Zatoz berehala! Entzuten didazu! Hemen dago! Ez zaitez urrundu, aitonak esan dit ez duzula amildegira hurbildu behar. Non dago amildegia? Gorago dago, mendigailurrera igoko gara. Angoian gabiraia bizi da, karranka egiten beti. Ikusiko duzu. Kroak! Utzi loreak. Hauntzek baino denbora gehiago galtzen duzu bidean. Oea apaindu nahi dut, belarrondo artean jarriko ditut eta belardi hau bezain ederra izango da. Baina horren beste lore hartzen baduzu biharko ez da bat ere geldituko, Heidi. Entzun, Heidi, mendigailurrean benetako gabiraia bizi da. Baita gailurretako jauna ere. Eta loti ederrak. Ikusi nahi dituzu? Gailurretako jauna eta loti ederrak zer dira? Han bizi dira benetan? Benetan, Heidi, goazen gora. Bai, goazen, Pello! Aizu, Pello, zer da loti ederra? Loti ederra da, loti ederra. Hori loti ederra da? Bai zera, hori urtsintxa da. Bai, niri ere ala iruditu zait. Begira, erbia! Non da? Gustazu! Erbiak ere ederrak dira, ez da? Lotiak ederragoak dira. Ederragoak? Bai, jakina, goazen! Begira, Pello, gabiraia! Hori iparbelea da, tutik ere ez dakizu. Begira, antxe dago gailurra! Zederra! Hori guztia elurra da? Ze? Jakina ba. Elur pila dago. Ikusgarria da. Pello, zer duzu sabeleko minala? Ez pa, lokuloska bat egin nahi dut. Aizu, non daude loti ederrak? Esan, Pello! Arkaitzartean eskutatuta. Arkaitzetan? Egon isilik. Eta aurki aterako dira. Zergatik etzara zuere etzaten. Gezurtia! Hemen ez dago ez gabirairik ez gailurretako jaunik. Egia da, egiazkoak dira. Orduan, goazen baien bila goazen. Zezurrunga? Pello leherreginda dago eta horregatik gelditu dalo. Ez tarritzekoa, goizean goiz jeiki data hauntzak herritik mendigailurrera eramateko. Mendiko belardiak dira inguruko honenak. Heidik hause du mendira igotzen den lehen aldia eta horregatik ez da konturatzen zein gogorra den Pelloren lana. Gabiraia, loti ederrak eta gailurretako jauna ikusteko irrikatzen dago, eta ez du gehiago itxaron nahi. Gabiraia, gabiraia! Pello, gabiraia!
ederrak! Zergatik etorri zara ona? Jango ninduen beldur nintzen. Zer? Hori da mendigailurrean bizi den gabiraia? Bai, baina gabiraiak ez die gizakiei erasotzen. Ta zergatik egiten du garrasi? Beti egiten du. Ez zaitez nigandik urrundu, arriskutsua da. Baina... Gabiraian urrunean doa, begira. Nora doa? Bere etxera, abiara zuzenean. Mendigailurrera? Zoragarria da, etxea goigoian dauka? Bai. Ikusi nahi dut, aizu pello zergatik ezkararen etxera joaten. Ez horixe, ezin gara joan. Hauntzak ere ezin dirata hain gora igo. Gailurretako jauna bakarrik iristen da. Bazkalduko dugu? Egiazkoa balitz bezala hitz egiten du. Puska handiena zuretzat da, Heidi. Esnea edandakoa nahi baduzu gehiago jaitziko dut. Zeuk jesten duzu? Utzi niri ere? Ez, zuk ez dakizut. Badakit! Bazkal orduan, Pellok bere inguruan biltzen ditu beti hauntzak. Horrela, zaindu egiten ditu eta gainera nahiaina esne goxo edaten. Haze ustekabea Pellorentzat. Ez zion inoiz inork oparirik egin, ez da berak ere beste inori. Ahoz zabalik dago. Arrai otximista, niretzat da. Bai, ezin dut gehiago jan. Mila esker! Aizu, benetan ematen didazu? Bai. Eta nola du izena txantxoak dituen horrek? Txintxarri. Bai, txintxarri. Eta arkilunak zalapartari? Bai, zalapartari. Zeinek ditu adarrandiagoak, zalapartarik ala gailurretako jaunak? Gailurretako jaunak, jakina. Hori da bihurriena. Txikia da oraindik, baina ez da ezeren beldu. Eta ondoan, txurita odei, zure hauntza eta elurtxo. Non da elurtxoren ama? Elurtxoren ama aspaldi saldu zuten maien felen. Ai, benetan, elurtxo gaixoa. Asko maite zaitut ez zara sekula bakarrik egongo. Begira. Zer? Loti ederrak. Non daude? Desagertu dira. Ai ama! Txintxarri, txintxarri! Itzuli! Atzera, atzera! Zatoz ona, eroriko zara! Zer egingo dut laguntzeko? Geldi! Tori, txintxarri! Begira, belar goxoa dut zuretzat, Tori! Tori, jantzazu, Tori, txintxarri! Hau beldurra. Oso bihurria zara, txintxarri, etorri ona. Merezi duzuna emango dizut. Zigortu, Pello! Erakutsi egin behar diot, orain jotzen ez badut berriro egingo du. Utzi, oso ikaratuta dago. Mesedez etzazu jo. Txintxarri ez duzu gehiago egingo, ezta? Ikusten? Ongi, Heidi. Txintxarriri barkatuko diot bihar beste gaztazati bat ematen badidazu. Eder
Ederki gazta eta ogia ere emango dizut. Baina ez duzu txintxarri gehiago joko. Ez elurtxo eta ez beste hauntzak ere entzun. Bai, ongi. Zoaz, txintxarri. Ederrak eta gailurretako jauna ikusi. Hurrengo batean. Ai, pello, sutan daude. Mendi guztiak sutan daude. Eta odeiak eta elurra dendela sutan dago. Horrelaxe da beti, baina ez da sua. Egunero gertatzen da, Heidi. Begira gailurretako jauna. Loti ederrak ere han daude, han! Begira, dena arrosa dago orain, arrosaz betea dagoela ematen du. Ze gertatu da, desagertu da. Dena desagertu da bapatean. Ai. Lasai, bihar berriro ikusiko duzu, Heidi. Orain etxera joan behar dugu, bizkor goazen! Egia da egunero ikusiko dugula gauza bera? Ia egunero. Eta bihar ere bai? Bihar, seguru. Primeran! Aitona! Kaixo, zer moduz, Heidi? Gustatu zaizkizu mendiak, gustura ibili zara? Oso gustura, bihar berriro joango naiz. Bihar arte, Heidi! Gabon pasa! Gabon, pello! Gabon, elurtxo! Agur! Aitona, gauza politak ikusi ditut. Bai? Zua, tarkaitzetako arrosak eta gainera jauna eta loti ederrak. Begira, opari bat zuretzat. Ze gertatu zaie lorei? Ez ziren horrelakoak? Noski, Heidi. Loreak zimeldu egiten dira bilduta gero. Ez zaie mantalean bilduta egotea gustatzen. Lore gaitxoa. Barkatu, ez dut gehiago lorerik bilduko.
Heidi izugarri nahigabetu da loreak zimelduta ikustean. Baina afaltzera eseritakoan berriketan eta solasean hasi da berriro, eta mendian ikusitako guztia azaldu dio Aitonari. Aitona, zergatik egiten du hainbeste garrasi gabiraiak badakizu? Erraza da. Herrietan eta hirietan pilatuta eta beti liskarrean bizi diren gizakiei barre egiten die horrela. Barre egiten die? Jakina, eta oihu egiten die gizakiei era honetan. Zoazten hor zeuen bidetik nik egan egiten dudan moduan, aurkizazue toki lasai bat bizitzeko eta ni bezain zoriontsu izango zarete. Eta alaxe da. Alpeetako Aitona ere gabiraiaren antzera bizi da, herriskako jendearen gandik urruti, mendiko etxola bakartian. Gabiraia hitz egitean, bere buruaz ari zen egiaz. Etxera itzultzerakoan, mendiak zutan jarri dira. Baina gero gorritasuna arrosa bihurtu da eta azkenean desagertu eginda. Ze gertatu ote da, Aitona? Bueno, eguzkia horrelaxe ibiltzen da. Eguzkiak mendiei agur esatean, barruan duen argirik ederrena igortzen die, ez dezaten ahaztu biharamunean berriro agertuko dela. Horrela egiten du ia egunero. Ulertzen dut, oso ederra izan da. Orduan Aitona ziur zaude bihar ere ikusiko dudala? Ziur nago ikusiko duzula, orain pixkora faldo. Bai, Aitona. Gau hartan, belar onduzko ohe goxoan, mendi diztiratsuekin egin zuen amets Heidik, eta inguruan agertu ziren arrosa ederrekin. Ametsean zen elurtxo ere pozik eta saltoka. Almendian, uda da orain. Gaur egunero bezala, Heidi mendiko belardietara igo da pellorekin eta aunz taldearekin batera. Pello, bizkor! Banoa! Mendiko bizimodua egokia da neskatilarentzat. Ez duk uste, Lambro? Ibai egoskorrai. Begira, Pello, odei horrek hauntz itxura du. Ara, orain Lambroren itxura du. Aizu, Heidi, bazkalduko dugu. Orain txiritsi garata. Hau da, usain gozoa. Tripontzia, oso goiz da. Elurtxo, lore politak zatoz! Heidi, harrapatu txanoa! Zure aldera doa! Goazen, Heidi, goazen aterpe bila, bizkor! Ez dugu oraindik bazkalduta. Baina ekaitza dator! Zer dator? Ekaitza datorrela, ekaitza! Zer da ekaitza? Urruti da
gertuago? Gero eta gertuago. Baietz uste dut! Goazen! Arraio pola! Hasi du euria! Pello dago Heidirekin ez dut zertan kezkatu, ondo zainduko du. Heidi! Bizkor! Fresko nago! Tira, mugi oztu egingo zara bestela. Begira, han dugu aterpea. Goxo egongo gara. Tximistak baino bizkorrago gara, ez gaituzte harrapatu! Heidi! Pello! Hotzak zaude? Orainik. Lasai tximistek ez gaituzte harrapatuko eta ez gara bustiko. Seguru zaude? Bai horixe. Beste bat! Abentura guztiz berria izan da Heidirentzat. Lehen aldiz ikusi du ze beldurgarriak diren naturaren aldaketak, eta eguraldiak mendian bat-batean egiten duela okerrera konturatu da. Atertu du, Heidi! Eguzkia agertzen ari da. Hau isiltasuna. Zer da hori? Zer? Txio-txioa. Txori bat? Oh, Han entzuten da. Zer duzu, Pello, txoritxo bat! Bustita dago. ekaitzak botako zuen. Jateko modukoa dago? Ez ukitu! Arraio pola. Goazen etxera orain. Eh?
Eskoazala? Atertu du eta hauntzek ez dute joan nahiko. Bakarrik joango naiz. Zergatik? Jaten eman behar diodalako. Oso txikia da eta ez du indarrik hil egingo da. Ez da hilko. Ez da biziko. Biziko da! Bakarrik joango naiz etxera. Heidi! Elurtxo, goizegi da etxera joateko! Elurtxo! Arraio Pola! Aitona! Euriak harrapatu zaituzte, ezta? Begira zeurkitu dudan mendian! Zer da? Trumboiek ikaratu zaituzte? Begira zer den! Ara, tarinkumea da. Lurrean botata zegoen blai gaixoa. Ta ze egin behar duzu tarintxoarekin? Zaindu egingo dut. Ez duzu jango entzun lambro! Aitona, utziko didazu zaintzen? Hemen, etxean? Bai, hemen, txendatuko alda. Utzi dazu ikusten. Oso patxaldago gaixoa. Salbatuko da, ez da? Enago seguru. Salbatuko da! Goseak amorratzen dago gaixoa. Zer mango diot jateko? Ba, txoriek zomorro biziak eta haziak jaten dituzte batez ere. Zomorro bilanoa! Etxetxo bat behar du! Utziko didazu hau? Bai, jakina. Belar pixka batekin beteko dut oraintxe bertan nator. Txora eginda txoriarekin. Tori. Jantzazu. Elurtxo, ez alda polita. Elurtxo! Esan didazu ez zela biziko, baina begira ze ondo dagoen. Arraio Pola, baina bihar hilko da, behar bada. Gezurra, txoritxoa ez da hilko. Aitona, ez da hilko, ez da? Bai, zera, ze esan dizu ba, Peliok? Peliok esan dit txoritxoa bihar hilko dela. Pelio, ez esan txorakeriarik eta hoa lasterka etxera. Nik ez dut ezer esan, bihar arte, agur! Txori ziztrin hori besterik ez du buruan, tuntun horrek! Pello! Leher eginda zaudela ematen du. Aztu baino lehen, zer moduz dago neska txikia? Pozitago? Bai, oso pozik gainera. Eta esaiguzu, Pello, behar bezala jaten aldu. Bai, Andrea. Esaidatuz zer egiten duen. Gaur txoritxo bat jaso du menditik. Txoritxo bat? Bihar kontatuko dizut, agur! Pello! Ez du aurgaxoa zitzegin nahi non bai. Ez dirudi aurgaixoa oso zoriontsu bizi denik.
Zer duzu, Heidi? Bizirik dago, ez da hil, bizirik dago! Pozten naiz. Txio, kari dago zeak dagoelako, zizare batzuk ekarriko dizkiot. Pello txoritxoa ez da hil. Eta niri zer? Begira, zizareak. Gaur mendira igotzeko beste bide bat erakutsiko dizut. Gaur ezin nahi zurekin joan. Zergatik ez? Ezin dudalako pitxin bakarrik utzi. Pitxin? Txoritxoa da. Izen hori jarri diot. Eta izu polita iruditzen. Polita, haze izen barregarria. Gustazu txoriten tel hori etxean, eta goazen mendira. Ez, Pello, enaiz joango. Egizu ba nahi duzuna. Elurtxo! Ai, barkatu Elurtxo. Zoaz Pellorekin. Elurtxo! Jo egingo zaitu. Pello haserretu eginda Heidirekin. Izan ere Heidik pitxin besterik ez du buruan, bere lagun berria. Gozaria eman behar diot pitxini. Goxoa dago? Ez duzu nahikoa? Itxaron, gehiago ekarriko dizut. Jan egin du. Tori. Barraskilo bat. Jan egin duzu, Lambro! Zergatik egin duzu? Ai! Aitona, Lambrok barraskilo bat jandu! Jan egin du barraskilo bat jandu! Aitona, barraskilo bat jandu! Ez da harritzekoa. Izugarri gustatzen zaizkio. Pitxin bakarrik dago! Ez duzu pitxin jan, Lambro, arren! Aitona! Etxetxo hobea egin behar diozu pitxini entzun! Ez dut uste txoriak kaiola behar duenik, Heidi. Baina Lambrok orduan... Lambrok zer? Jan egingo du. Ez du jango. Zaude lasai, Heidi. Baina... Ez zara oso eroso egongo, baina lasai pitxin, Lambrok ez zaitu aurkituko. Zizare gehiago ekarriko dizkizut.
Lambro, etzazuian! Pitxin, galdi! Kiskaliko da! Jan egin duzu! Lambro, gaizto! Oso gaiztoa zara! Pitxin! Pitxin! Lambro! Ez da Lambro izan, ezin da eskaileratik igo. Lambro! Non zaude, Lambro! Lambro! Barkatu! Salbatu egin duzu, Pitxin salbatu duzu, ez da, Lambro? Zeuk egin duzu, ziur nago, mila esker, Lambro. Barka idazulen jotzea, Lambro. Zugan sinetxi behar nuen. Barkatu, Lambro! Heidi konturatu da Lambrok itxura zakarpean bihotz zabal-zabala duela. Orain badaki bat gehiago dela familian, eta etxolan bizi diren guztiak txakurrandi lotiaren babespean daudela. Espero dezagun beraz, gure txori gaixoa zoriontsu eta pozik hasiko dela. Laguntxoak badoaz urrengo atalean. Bertan izango dira zure ondoan. Diola bat, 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 diola bat,